también nuestro rector y la directora de nuestro... Oindala 4 urte hemen bertako adian bi kooperatibak, Mondragon Linguak eta Lakopek erabaki zauen elkartzia, eta gaur egun esalekegu ja kooperatiba bakar bat garela, MLAKOP, eta 4 urte hauetan saiatu gare pertsonak integratzen, negozioak sendotzen, eta horri esker ja nik uste dut prest gazela etorkizunari aurreintzeko. Nik uste lan itxeko moduak antzekotasun handia zaukiela bi kooperatibatan, ez? Beti kanpora begira, ze aldaketa dauzen, beti transformazio konstantian, ez? Teknologikoki dala, gaur egun gainera zinaztu aldo adimen artifiziala, ez? Eta, betik egotia aldaketa konstantian eta betik, radar horrekin piztuta, ez? Nik uste dut hola jarriketan bodeguela danok lanian, benetan, beste 60 urte errex beteko ditugula, eta bukatzeko gustoko jaten bukatzia benetan gure lemakin, ez? Horre, beti pauso bat aurrerago. Etorkizunera begira, nik 3 aukera ikusten ditut etorkizun hurbil honetan. Alde batetik, hizkuntzen formakuntza negozioak hasteko daukon aukera, gu gaur liderra gara erkideguan, gure asmoa da ja Espainia aldera zabaltzia. Beste aukera potente bat talentoko negozioak indauku. 3. aukera bezala nik aipatuko neuke Mondragon Mexiko unibertsitatean gakauen aukerak. Proiektua proiektu sendua da, 3.500 ikasle dauzkagu ja, hasiengo gare undio, nik uste dut 5.000 bat ikasle lortuko ditugula, beste kampus bat zabaltzeko lanian gabiz, eta hor bebai aukera politxagak hau hasteko, eurengandik ikasteko eta eura guregandik ikasteko bebai. Zure betiko etxera bueltatzeak eta gauzak ondo doia ziela ikusitxeak, kriston postasuna ematen dago, ekitaldi xaperape asko guztauka, nik uste dut oso fina eta politxa izan dela, eta gero gainera postasuna ematen duz ikustiak gauzak ondo doia zela, negozio guztiak ondo bideratuta dauz, eta etorkizunean gauza politxak etorriko die gure MLAKOPera. Eusko Jaurlaritzatik noski oso modu positiboan, talentoan inguruan, hizkuntzan inguruan, etorkizunaren inguruan, eta referente diren enpresak beti modu positiboan baloratzen ditugu, baina gehiago esango dizut, Jon Labaka bezala nik aukera izan dut lan egiteko Lekopeko entrenadoreak egiten zirenean, edo teknikako zuzendari bezala nintzenean proiektu desberdinan atzerrian, eta gainea balorazio bat egingo dizuet lagun bezala asko posten naiz 60 urte hau bete izana eta beste 60 betetzea espero dut.